Bueno, bideo honetan ikusiko dugu zelan lortzen dugun bi oinarriko logaritmoren adierazpen grafikoa. Erabiliko dugu logaritmo bi oinarrian eta bardin engo ditugu edozein oinarri izan da, prozesu bardina denbora guztia. Kasu guztietan lehenengo gauza izango da beti kalkulatzea definizio eremua. Zein da honen definizio eremua? Hau da, galdetzea, zeintzuk xek dituzten logaritmo bat, hau da, zeinen logaritmoa existitzen den zeinetan ez. Logaritmoa esan dugu lehen, dela oinarrian agertzen den berretzailea, kalkulatzea, emaitza x erateko. Hemengo oinarrian dagoen zenbakia positibo izan da, bi ber nahi duguna, ezin dago emon negatibo, ezin dago emon 0 bez. Beraz, definizio eremua izango da 0-tik infinitora. Bale? Hau da, alde honetan agertuko da grafikoa. Orduan, hemengo balioak hartuko ditugu. Orduan, tabla bat egiteko, gogoratu, logaritmoek eta esponentzialek, funtzio biek, dauke bakoitzak puntu karakteristiko bat, oso importantean eta beti erabili behar duguna. Eta baina lehenengo ipini behar duguna. Eta da, edo zein izan da oinarria, zenbaki konkretu baten logaritmoa beti da bardina. Zer zenbaki da hori? Bat. Bataren logaritmoa, zein da? Zer zenbaki ipini behar dugu, berretzen, biari, hiruari, nahi dugunari, emaitza bat izateko. Edo zein zenbaki ber 0 bat emoten duenez, argi dago bere logaritmoa 0 dala. Berretzailea 0 dalako. Eta puntu hori da markatu behar dugun hemen. Markatzen dugu. Engot bestea baino pizkat handiagoa gogoratzeko hori karakteristikoa dela. Zuek ez duzuetan lodiago egin behar. Gero, zean logaritmoa kalkulatzea da kalkulatzea biren berretzaileak, emaitza bi ber hori x izateko, errez topateko berretzaile horik xaren balioak izango dira honen berredurak, biren berredurak. Horren pineko, 2, 4, 8 berretzaile positibokin. Bi ber bat, beraz, biren logaritmoa bat izango da, lauren logaritmoa 2, 8ren logaritmoa 3. Eta, karo, hau dira, hemendik konakuak, hau da, jungo gara ipintzen, 2 danean bat, hemen puntua, 4 danean 2, eta 8 danean 3. Hori dugu puntu horiek. Badakigu funtzioa, grafikoa, hemendik ora, ona ez dagoela, definizio eremua 0-tik infinitora doalako. Orduan, bat eta 0-en arteko balioak hartzerakoan, konturatzen bazarie, biren berredura negatiboak, berretzaile negatibokin, oda, bi ber minus bat biren da, bi ber minus bi bat laurden, orduan, bat birenen logaritmoa, eta bat laurdenen logaritmoak kalkulatuko ditugu bai. Eta bat 8ren, bat 16ren, bat 32ren, hori jongo ginen, bai? Laurdenak baino txikinagoak markatzea hemen oso komplikatua, ez zen ikusiko. Orduan, bat biren eta bat laurdenen balioak hartuko ditugu bakarrik. Bat biren emoteko, bi bertzen bat egin behar dugu. Ber minus bat, ez? Bi ber minus bat biren dalako. Orduan, bat biren danean ekiza, balioa minus bat. Hemen egongo da puntu. Bat lauren emoteko, zein izan behar berretzailea, biren berretzailea? Minus bi, ez? Bi ber minus bi, bat laurden dalako. Beraz, bat laurden, hemen erdian, laurden bat, bajatu eta minus bi, hortxe. Hor dago bat. Orduan, orain, grafikoa ingo dugu. Kontutan izan da, gero eta txikinago izan da, bat 8ren minus 3, bat 16ren minus 4, holan jongo zala, jongo da funtzioa bajatzen, gero eta berago, baina 0-ra inoiz, hau da, ia ardatza inoiz ez da ikutuko, gero eta horbiago, baina ikutu barik. Orduan, grafiko izango da, altatzen duten, hau izango da grafikoa. Konturatzen bazari, kombinatu dutena, gero eta horbiago ia ardatzetik, baina ikutu barik inoiz, hori da, hau, absintuta izateko definizioa, hau da,
i berdin 0, x berdin 0 parkatu, i ardatza, x berdin 0, da honen azimuta horiz vertikala. Jo, erako dertu nagoen, Bai, 0, x berdin 0, justu definizio eremuaren muga da azimuta vertikala. Eta hori hemen idatzi berko nuke. Bai? Azimuta vertikala, bi puntu, x berdin 0. Hemen berdin orain izaturteten ondo, baina bueno, x berdin 0. Vale? Bueno, bardin alduzu egin hiru oinarriko logaritmoarena. Hiruren berredurak hartuta eta hemen berretzaileak ipinita. Vale? Antzekoa urtengo dago. Eta bebai alda egin oinarria bat baino txikiago danean. Oda bat biren adibidez. Zer gertatuko da bat birenekin? Bueno, bat birenen berredurak eta biren berredurak batana dira honen modukoak, bai? Bakarrik berretzailea hemen negatiboak izango dira eta hemen positiboak. Zuek horren tabla egiten baduzu, grafiko urtengo dau goitik hasita baja, part hemengo puntutik, bat 0 puntutik eta gero apuntza jo, bai? Misera saiatu egiten hiru oinarriko logaritmorena eta bat biren oinarriko logaritmorena, bale?